Bueno, eta bai, bestak edaukagu, botika zarretik eba ikartzen direna, gogetorekorik. Jone eta Salma. Bueno, kaizo, gu Jone eta Salma gara, botika zar institutoko ikasle batzuk, eta ba, Danimarkan bizi izan dako ba, Erasmus proiektuaren esperientzia kontatzera gatoz. Beste jarduera batzuen artean, ba, pasadan kurtzuan egindako bilari buruzko STEAM proiektu bat azaltzera joan ginen, ba, elkarturkearen gaia, ba, elikagaia izan zelako. Eta bertan, ba, Italiako, Norvegiako, Danimarkako eta gure ikastetxeak parte hartu zuten. Bale, ba, gu Danimarkan egon ginen pasadan azaroan, eta ba, Hilero hiriburuan, bueno, hirian, Kopenhagetik ba, hurbil dagoen hiritza batean. Eta ba, bertan Frederiksborg ikastetxean egin genituen ba, kantatutako jarduerak. Bueno, programen garruan, jarduerak egiteko bost taldeetan banatu, bueno, bost pertsonako taldeetan banatu ginen, eta hor, bueno, herri bakoitzeko edo, bai, herri desberdinetako ikasleak egon ginen pues, gure artean hobeto izan ezagutzeko. Bueno, elikagaiak eta jasangarritasunari buruzko ekintzak egin genituen, hala nola Zero Waste cooking tailer bat, hau da, normalean alperrik gartzen ditugun elikagaiekin gure bazkari egin genuen, aliketa gauza gutzien, gutzien pues, sortzen. Gero ere, arropa zarretatik arropa berriak egin genituen, eta hosten eta gauza horiek nola egiten ikasi genuen ere. Eta, bueno, azkenik ere kilkerrei buruzko tailer bat egin genuen, kilkerrak oso garrantzitsuak direlako jasangarritasunerako, oso, bueno, proteina iturri oso proteina iturri oso garrantzitsu bat direlako eta bueno, ekoizpena oso jasangarria delako ere. Bale, ba, astelenean Danimarkara heldu ginen eta ikastetxeak ba, afari bat prestatu zuen gure artean ba, ezagutzeko. Eta bertan ba, gure Danimarkako hostak ezagutu genituen. Bale, asteartean ikastetxeak prestatutako taldeetan jarri eta bueno, proiektuari ekin genion. Gure STEAM proiektua, gure STEAM proiektuan egindakoa azaldu genien, bueno, eta urrengoa da. Bueno, pasadan kurtzoan, kultura zientifikoan STEAM proiektu bat egin genuen ogiari buruz. Gure proiektua zer ogia joan ura izan izena du, eta bueno, gure helburua zen ama horrez egindako ogi jasangarri eta zaportzu bat egitea. Zen. Bueno, eta horretarako hainbat ikasgaietan gai oso desberdinak, bai, gai diferenteak jorratu genituen. Biologian adibidez, bi hartzidura mota ikasi genituen. Hartzidura alkoholikoa eta hartzidura laktikoa. Eta bueno, fizika eta kimikan, ba, amaurearen pH aldaketak eta azido laktikoa nola sortzen zen, ba, aztertu genuen. Eta kasu honetan, ba, ekoitzi genuen ogia, glutenik gabekoa eta zaporetsua izan zen. Lan honi esker, ba, Luia Arazokan, ba, sari bat irabazi genuen, hau da, Donostiako Physics Centerra bizitatzea. Bale, asteazkenean Kopenhagera joan ginen eta lehen esan duen bezala, Zero Waste Cooking Tailer bat burutu egiten duen. Hau da, normalean, alperrik galtzen diren janariekin, gure bazkari egin genuen. Bueno, ondakin gutxien, sortuz. Eta gero ja, bazkartzeko ordua, heldu zenean, irakasleok eta ikasleok guztiok batera, bazkari, egin genuen bazkaria eta janaria, jar egin genuen. Bale, gero UNCT-ra joan ginen, eta bertan ba, garapen jasangarrirako 17 helburuak azaldu zizkiguten. Gure proiektua ba, bigarren eta hamabigarren helburekin lotuta dago, hau da, gozerik ez egotea
eta ekoizpen eta ekoizpen eta kontsumo arduratsu bat izatea. Vale. Eta ostegunean azkenik institutuan egon ginen eta hemen azaldu, bueno, hemen ez, institutoan azaldu ziguten intsektu jangarriak etorkizuneko elikagaiak direla. Adibidez, kilkerrak. Bueno, kilkerrak beste aragi mota batzuk baino jasangarriagoak dira eta gainera ere osasuntsuagoak. Eta horregatik kilkerrak dira oso jasangarriak dira. bere ekoizpena, bere ekoizpenean gazak, bueno, edo gaz gutxiago izori eta ur gutxiago erabiltzen delako. Eta beraz, zapore buruz hitz egin eta gero, kilkerrak dastatu egin genituen. Bueno, ba, geroago, Frederik Gaztelua bizitatu genuen, eta bertan bizi izan ziren erregen historia, eta bertan dauden objektuen esanaia ba, azaldu zizkuntuten. Eta azkenean, ba, ostiralean, ja, etzera voltatu ginen. Eta, ja, manekin dena izan da. Eskerrik asko.